Hau palaguno, kongi altzarete, baldakizuen orden gure gaurko gonbidatua, hemen ondoan dudan mutiko segailau, Oñatz Bengoetxea, ongi? Xavier, osongi. Orain, lasai egoteko garaia iritsi zenean, berriz ere saltza? Beti saltza. Hala zeitu nahi gaina. Bueno, finalean izango dugu Oñatz Bengoetxea, guk gonbidatu genuenean artean ezkenekien. Finalista zeintzuk izango ziren, eta orain bi egun ere ezkenuen uste. Aste honetako gonbidatua finalista izango zeni, baina alaxe izango da. Bueno, Oñatzen aurpegi bat ezagutzen duzu, guk beste 1000 deskubrituko ditugu elkarrekin. Hainbeste bai. Bai, beste 1001. 4 minutu barru, hementxe, anitzelen, orantxe arte. Ongi etorri anitzelera, ongi algara, ze gizalarru. Bueno, gaur primizia hundian dator anitzelera, ez ustean buruzburuko finala jokatuko duen pilotaria, Oñatz Bengoetxea Aimarren kontra jokatuko duena. Nola hartu ote du Leitzarrak ustekabeko izendapen hau, finalista izatearena? Eta nola Xalaleko Indarrak finaletik kanpo geratu izana? Apendizitis madarikatuaren erruz. Horiek dira, ez dago zalantzarik, une honetan aktualitateari loturiko galderak, eta horri buruz ere arituko gara gaurko saioan, ezinbestean. Baina astero, ongi dakizuen moduan, gure gonbidatuaren alde ezezagunak agerira ekartzen saiatzen gara, eta gaur ere egingo ditugu Oñatz Bengoetxea biluzteko ahaleginak. Datorrela anitzeleko plato argitsu honetara, berez ere aski argia den Leitzar pilotari hau, Oñatz Bengoetxea! Oñatz! Martxa, Xavier. Zer du da. Eze lasai, hementxe nere ondoan. Ongi algara, Oñatz. Bai, ezin kejatu. Ezin kejatu. Bueno, alere, hori bai, egunotan, egote espero zenuena baino, desentez urduriago edo saltsan sartuta bintzat. Espero etzen garaian. Hala izan du da, ez? Egi esan niretzak ore gauze nahiko arraro izan du da, denantzat, ez? Nik uste xalantzat oso penagarri izan du da, ezin jokatu alizatea, ez? Finala handi bat, binakako finala. Jendentzat ere oso arraroa da, Aimarrentzat oso arraroa eta niretzat oso arraroa. Ez nik uste, bueno, niretzat gauz politi bat da dudikabe, ez? Gauz hon bat da, finale jokatu barri izatea, baina, bueno, ez kentzen horrek gauz oso arraro izatea, eta bueno, espero du aldun eta hobekina afrontatzea, ez. Asimilatu alduzu, finalista zarela? Egi esan hortan egin naiz, ez, pixkoat, ez. Saiatzen sinisten, ez. Sinistuta badauket, baina, bueno, asimilatuta ez dakitu dauketen guainiken, ez. Baina, bueno, un batzuk jot guainiken, eta espero partidurako ongi zentratzea eta doten guztien batea, ez. Bueno, 11 egun dira final aurrekoa jokatu zenuela, Aimarren kontra galdu zenuela, sasoirik, trenpu honik ez dut uste galduko zenuenik. Egin alduzu entrenamenturik final honetarako? Ez, final honetarako ez dut ingoenik, ez. Bihar goizen entrenatzaien barra naiz Bilbora. Bueno, aste artean entrenatzen ondu nintzen, binaka, oinik ez nekin seguro, astelenen gauen esan zitan igual jokatu beharra izanen nula. Baina, bueno, txapelketa guztie luze joan da, eta nahiko ongi prestatu dutela uste dut, eta espero dut, aste beten dena pikutara ez bota izana, eta, bueno, espero dut nahiko ongi aiatzea urrengo janderako ez. Bueno, Xalak egin ditu adierazpen batzuk, eta, bueno, finala jokatzeko aukerari gabe utzi izana ez du ongi hartu. Ulertzen alduzu Leku Indarraren erreakzioa? Hombre, dudikabe ulertzetera, ez? Nik uste pilotari bat final batea jatu eta, bueno, gauze golaxe pasatzen di, ez? Berak suerte txarrikara gardi eukido, apendizitis bat, zinei pasatu lezaioken gauz bat da, ez?
nik uste berak pena daukela, eta denak bestek bai, ez? Eta nik bai, eta denak, ez? Nik uste xala asko matxe du denak gaina, oso matxegarri da, eta denantzat nik uste pena izan duela xalak ez jokatu ahal izatea, ez? Eta beretzat gehiena dudik, ez? Zu gainera, aspaldi esan zen igun oso gogoko pilotaria zenuela. Bai, esan asko gustatzen den pilotari da, netzat pilotari ikaragarri da, oso polite. Eta, pena bat izan du, ez dudik, ez? Gero berak aplazamentu eskatu izan du, zirkustantzik enpresak gizo bere modura ikuste jola gauzek, eta beak analizatu izanen du, eta, aiatu izan die, dezizio hortara, ez? Ez ematia, beak beharrainiko denboa, eta, ni hor tokatu nahi izaz. Beno, erreakzioetan Mikel Idoaterena ere entzungo dugu. Ies egin zion hirugarren postuak, postu hori erabaki behar zuen partida jokatzeko modurik ez baitzuen izan, eskuko minez, eta txantrearrari ere etzaio bat ere egokia iruditu hartu duten erabakia. Hemen, edozein kiroletan, tenisean, futbolean, galtzen duena etxera joaten da. Eta pelotarien errua ez da, baina oinatzek irabazizkero, Aimarrek ze pentsatu behar du. Eta xalak finala jokatzeko eskubidea izan da, ez du jokatuko. Erabaki arraroa da, ez zait bidezkoa iruditzen, eta ez da erabaki zuzena. Finala jokatu behar dutenek jokatu behar dute, partidu guztiak irabazi dituzten pelotariek. Iritzi gehiago zen hori, Mikel Idoaterena, eta kalean ere ikusi duzu, zein izan den jendearen erreakzioa asko dira hau enpresen erabakia ulertu ez dutenak, baina nik uste dut ezer baino lehen argi utzi behar dela, xalak inolako errurik ez duen bezala, zori gaiztuak du, horren erru bakarra, Aimar Olaizolak eta Oinazen Goetxeak ere ez dutela inolako sentimo baten okarrik, ezeren errurik, eta beraz, hauei ahalik eta ondoen jokatzea dagokie, eta hauek ez dezatela behintzat, izatekotan ere beste batzuek egin duten hankasartzearen ondoriorik ordaindu beharrik. Finala, Aimar Olaizolaren kontra, Oinatz, Aimar ikusi berria duzu kantxan, aurkari izan berria duzu, eta egun hartan ez zenuen, eman espero zenuenik, ez guk espero genuenik ere. Sinetxita altzaude, finala beste partida bat izango dela, irabazteko kapaz zarela? Beste partidu bat izaren dela dudik, ez? Eta, irabazteko kapaz naizela ere, pentsatzen dut baietz, ez? Oso zaile da, Aimarre irabaztea, oso zaile da. Berak gauza asko iketu ongi, kantxan, eta hor buruz buru kanpotik ez da ikusten, baina barrendik eramaten den nekea eta katza hori ikaragarri da, ez? Lenguan Donostin Aimarren kontrako partidu hortan ere, pilotazo batzutan saldu initzen, eta berak pasatu intzen dominatzea, eta nik inun esfuerzo ikaragarrie, berak bai, bik paliza ikaragarri hartu ginen, da horrankak kiliko loitio zonen, ematen dugu dejadak oso zailek dila, ez da, pixkotoi pasatu zitzien, ez duen asmatu nik rematen, berak oso ongi jokatu zuen, berak hauzeko oso ongi intzitun, baina gehienetan pasatzen dena, ez batek hobek iso jokatzen baldin badu, azkenen beak irabazten du. Beno, Oinatz, begira zer esan zenuen, zer esan zen igun Aimarri buruz, final aurrekoa galdu berritan. Pena hundie, ez? Aimarrek oso partidu nahi indo, ez? Dena ongi indo, nik askotan momentu importantetan ez da ongi jakin jokatzen, ez? Berak dena ongi jendo eta hori da bere dote ikaundina, ez? Eta nik askotan ez dut asmatu, atze jo bar nuen aurre gaizki bota hote jada, eta, detaioik partidu erakitzen ez. Pena bat da, ez? Ilusio hondikin heldu gine denak, nire egi esan oso ongi ikusten itzen, baina, partidu gorri ikaragarri izan du hasieratik, ez? Eta, Aimarrek buru egotz mantendu eta gauzeko oso ongi eta ni pixko bat berotu inaiz eta ez ditut ongin gauzek eta hortxe izan du diferentzia. Beno, horiek denak Oinatzek esan zituen, eta Oinatz, Aimarrek dena ongi egiten baldin badu, nola irabazi behartzaio? Beak lortzen duena da, aurkarik ez iken dena ongi, ez? Eta zuk lortu barra osona bere irazteko da, berak ez lortzea dena ongi iken, ez? Baina oso zaile da, hor azkenen ematen do modu batea bestela jokatu nahi dozola, baina hor tantoan zaudenen ikararrizko velozia izaten da, eta hor pentsatzeko denboik ez dozo. Zure barrun daun pilotarik ikendo dena, ez dozo hor deustako pentsatzeko denborik, eta batatzen aldozo nobekin haitxetxo zauzek, eta simplemente hoxe izaten da, ez? Gero ematen duk, kanpotik jendek, oi, dejada nola indiok horrea, dejada hortxe zegoan da, nola indiok ez? Momentun atatzen diren gauzek die, eta
kanpotik errexan bat jendo, baina ez da bat errexa. Eta botileroaren esanei bat ere kasorik egiten aldiezu, edo entzun ere egiten alduzue? Bai, saiatzen ga, ez? Paliza ikaragarri izaten da, eta, baina botileroak hortarako daude, eta bai, zuk kaso egiten diozo botileroari, baina beste gauz bat da, beak esate izona gero kantxan jartzea, ez? Zuk badakizu zein barra oso, baina beste gauz bat da, zuk hori inalizatea. Beno, entzun dezagun orain, zer esan zigun Aimarrek oinatzez, partida amaitu berritan? Gaurko nendon pilotarinetako bat, ez? Nik uste dena dauki, oso azkarra, dena ongi jendu, ez? Beno, oinatzek ere dena ongi egiten du, marka da gero. Berako beki entzitun. Bueno, Jaun Andreok aktualitateari tokatzen zitzaion, aktualitateak eskatzen zuen horri buruz hitz egitea, final berri honi buruz hitz egitea, xalakanpoan usteko hartu duten erabaki honi buruz galdetzea gure gonbidatuari, eta hori egin dugu. Eta orain berriz ezagutu ditzagun gure gonbidatuaren alderdi ezkutuak. Eta horretan laguntzeko, hirukote bikaina dut. Maider Rotegi, Xabier Usabiaga, Nerea Rodríguez. Gabon, Maider! Ongi etorri. Apa, Xabier. Gabon, Nerea. Gabon, Xabier. Eseri lasai. Gabon. Berdin. Bueno, a ver, ze martxa hemen, no? Ezagutzen aldituzu? Bai, ezagutzen dituzu. Lehenbiziko programa, hemen ondu nintzenen, ikusi nitun da. Bai. Bueno, ongi da. A ver, ze moduz moldatzen aizen. Nerea. Nik uste nun lasai izan entzela, eta nik uste ja gauz batzuk atea diela, eta gaztetako gauzeko zerbait izanen den, no? Ez tomaten oso du dagoenik, nik uste bineskau pixka bat alteratu dutela. Fiatzeko akaldie, Oiek behar, guk ez behitzat. Bueno, Nerea, zu pilotazalea zara oso, mutilagunarekin askotan joaten zara pilota partidak ikustera. Bueno, hemen txeu, zu oinatz, galdetu nahi duzuna? Gabon, oinatz. Bueno, gaurko kirolan protagonista zea. Orduan, gozada batzu dukitzea gaur gabian hemen. Eta, bueno, buruzburuko finalan sartu zara, 2008 urtean txapela irabazi ere. Baina zure joku ezaugarriak ikusita esango nuke lauterdirako oso egokoiak direla. Ez dakit zergatik txapelketa hortan, lauterdin ez ez hainbesteko suerte edo dira izan? Bai, arrazo oso, alde batetik, ez? Xabik askotan izan du dite galdera hori, ez? Bai, normalen bai aurrelari bezala, eta lauterdinik nire buru ere ongi ikusi izan dut askotan, ez? Eta ez dut funtzionatu gain arte hainbeste hor hobenakin borrokan ibiltzeko. Baina buruz-buru beste ilusio bat sortzen dit, ez, bai, ez, egi esan, eta, guainiken gehiago, irabazi nulako gain dela 3 urte, eta sinistu nulako, ez, irabazten al nula, ez, eta, guainiken gehiena, ilusioik handina, buruz-buru izaten dut, ez. Nerearekin ados nago ni, behar bada lauterdian ez duzu eman, espero genuenik, eta binakako txapelketa nagusietan ere ez behar bada, eta buruz-buru bestalde, behar bada, espero genezakena baino gehiago, eman duzu? Ez doi zerbait izaten, afizionatutan ere beti asko jokatu izan duot buruz-buru, ez? Eta ongi jokatzen nun beti. Eta ez dakit, ez? Guk aldun hobekin aitetu gauzek eta oso zai izaten da. Pilotarik latzak die, bestek ikararrizko pilotarik die, eta bat ongi baldin badau, aixe irabazten dizo, eta etxai baten zat, eta ez da bestek ez. Bueno, Xabier, nahi duzun doinuetan aurrian, bota. Honi, segurazki dozen gauza botatare, ondo erantzen guruke. Oinatz, finalera baldintza berezi eta arraro hauetan ailegatuta, finalean izango duzuen motivazioa, presioa, irabazteko grina, berdinak izango dira. Esan horrekin hau pixkoat burrukan, ez? Ez da erresa, ez? Esan dizoten bezala, inorrentzat ez da erresa, netzat, jende pensatuko netzat igual erresago izanen dela, ez? Galdu eta alare finalen, ez? Baina netzat ez da bat erresa, ez? Egunotan, buelta asko eman ditot, eta netzat ez da bat erresa jokatu barri izatea, ez? Zuk esan dozon horrengatik endenagatik. Baina, saiatuko naiz, doten guztien baten, aldoten hobekina jartzen partidura, eta aldoten genioik handina atatzen, eta alditxoten hobekinak iten gauz. Eta txapeldun izan ezkero sentimentu ere berbera izango lizateke? Pentsatet ez, baina ez dakit. Ala izan bar nuke lehenbizita, ero esan beharko nitzuke ez, baina, nenik esan zitanen jokatu halko nula, netzat ez da, momentu hortan ez da gauz bera, ez?
Baina, bueno, gauz guztik die, segun hola behitzet jozone bai, ez? Binakako azkeneko txapelketan ere, Beroiz, Mikel Beroizek jokatu zuen abelen partez, eta beak, kanpenato horretzun jokatu, ez? Eta beak irabazi balu txapela, bera izango litzake txapeldune, ez? Gauz berdine ez da, baina, bueno, segun hola behitzen dozone bai, ez? Beste txapelketetan parejatan eta lauterdikoan ere, ligillatan, semifinaletan partidu galdutare, gero igual finalea sartzen zare bai, ez? Eta, bueno, hola pentsatu nahi baldin bauzore, igual ongi pentsatu zare. Eta zu gainera behar bada horrela pentsatze beste remediorik ez daukazu. Noixedok. Buruari goian eusi beharra dago eta motivatu beharra, eta... Beno, Maider Rotegi berriz, ETV bin ikusi duzu azken bolada honetan, munduaren azkena konkistatzen, eta zu... Zu, Maider, pilotari ere bazara. Bai. Pilota partidak jokatzen dituzu, ia asteburuero, atera sakea. Nik gehiago konkisai buruz galdetuko jot, bakit jarratzaile fina zehala. Ikusiko zinukezu burua konkisean? Pentsatu izan dut behin baino gehiotan, ez? Area batea baino, asko sufritzen da, Gehien bat, hotza guain azkeneko ediziontan ikaragarri uste dut pasatu duzuela, eta gero gozeare ez naiz sekule gozek ibili mundun da nik uste gaizki eramango nukela. Baina, bueno, eunen baten zeinek daki, ez dakit. Bino nola gustatuko litzaizuke, kapitain modun, Korta eta Juanitokin orleian ibiltzeko, o partaide modun? Ez, partaide modun. Esan genezakezuk zuia koinkisa hemen bizi izan duzula, oaintxe dueloa galdu zinun, purgatorioa juntzinela esan genezake, eta guain berriz finala irabazteko aukera. Hola behituzko, ongi. Hola behitu bardo nik. Hola behitu bardo. Bueno, oinatz, bengoetxea, ez da edozein moduzko deitura pilota munduan, kastakoa, oinatz. Bai. Kastakoa. Bai. Bi osaba, Juan Mari eta Mikel, pilotari ikaragarriak izanak, ez mutilez handiak, baina pilotari latzak bai, hementxe zaude gainera eurekin eta Asier Gartzia lehengusu eta botileroarekin. Kastak hainbesteko garrantzia du, pilotarako jeioa zarazu, edo zeure burua zaildu eta landu duzulako helduzaren lekura? Nik uste denetik pixko bat, ez? Bueno, kasta nik uste guain gaztek pixkanaka galtzen nahi gangoz bat dela, ez? Gero eta bizi modu errexagoa, nik uste kasta hori galtzen joaten dela, ez? Lehengoak gorragoak ziren, da nik uste urrengoak baino gorxegoak galare, bai, ez? Baina, bueno, bai, nik uste denetatik pixko bat, ez? Pilotari raza pixko bat badauket, eta saiature asko saiatu naiz, gustature asko gustatu zait, eta nik uste denak behar diela, ez? Pilotari izatea iatzeko, gauz asko behar diela, eta nik uste denataten suerte pixko bat eukitela. Oinaz bengoetxea, jaun Andreok, mutil jatorra, berarekin lan egin behar izaten dugun ontzat gainera oso eskerronekoa, jatorra naturala, eta behar bada horretan ingurua alakoxea izateak ere lagunduko du. Horrentxe ulertuko duzu zertaz ari naizen. Beti izan du da oso txintxoa, atento, gutxi bezalakoa. Nik alabaik ez dauket, baina nik esaten dut, olako semekin, zertako, alabak zertako. Bere zori honetan, dena betetzen zen, gela guzie, dena, neskata mutil. Oso, maite zuen. Eta berare, nik uste, que se hacía querer un poco, porque era hain berritxu eta hain xalau, que... Harremana oso ona. Txikitan erabat elkarrekin noten ginen, egun guzie, da gauz asko egiten ginen zuen elkarrekin, bizikletan hiltzen ginen, futbolen hiltzeak, peloten hiltzen ginen, gauz guzik egiten ginen zuen. Beti berak horrik aitzen ginen, bika aurren eta bigarren hortxe hitzen ginen, baina, beak gehiago sufritzen zuen baino, ni haulegoa, eta beti irabazten zin da. Pixkoat orgulloare nik pixkoat zertu, txikik beti irabazten baina, hobea tokatuta, ez da, aurrea tiatu behar. Txikitzen egun beten, poltsan pilotazula, pijaman sartuta hobera, eta nik esan nion, oinatz, pilot horrek buelte ematen zonen, lotan ematen da buelta, eta iztartxokoan miniman dizo, eta bai amona, eta zein behat, kendu temesilen gainen utzi. Handik aurrea, erabat, gabero, ale justentzun. Parranda zarlea beti izan du da. Gazte garaien gehiago bai baino. Gazte garaien taberna batzuk ikusten zituenarek. Baita garri ez da, eta muixo handi bat bihatzen dizu hemenik. Baina azpolitxe, Dios bihotzez, hola xisaitzeko, animo.
Oso ongi zoazela eta. Eta pilotai fuerte bat. Bai. Amak eta amonak... Gauzak atxu da, obego amatetan niken, ez? Amak eta amonak etzauzkate saltzeko, Ez nik ebeak. Amak esan du, alako semea izan da, alabak zertako behar ituzu. Eta amonak, ikusi duzu azkenean, pilotai fuerte eman. Bai. Ez amonak dauke kaste ikaragarrie, ama nik uste munduko emakumeiko onena dela, santa bat da, eta, bueno, anai ere horra saldu da, eta, bueno, bai, eskertu da, dena eskertu da. Oinatzorro oso jatorrak ikusi ditugu, baina zenolako jarraitzaileak dira? Sutsuak, frontoietara juten diren horietakoak, edo etxetik telebistan elkartzen diren horietakoak? Bai, amona ez da joaten frontonea, baina, bueno, gurasoak eta nahi asko joaten die, baina lasaiek die, ez? Egi esan, beak gauz bat ongin duen, nik uste, ni pilotari izan duen izen beti, nire aire utzi eta jokatzen, ez? Gauz guztik egiten ere airera pixko bat, eta nik uste hori, oberako izan duela niretzako. Barkatu, nola ikusi du amak hain gazte hasita pelotan zaintzaile moduan egon da zure gainean, edo konfidantza izan du zuregan, bai? Nik uste konfiantza, bueno, frontone joaten den mutiko bat, plazara joaten denen, horrek gauz txarrik ez ginen, ez nik uste, eta, bueno, ni ikararrizko afizioa neuken, umetan, pilotan, erabat jokatzen nun, alnun guztietan pilotan jokatzen nun, da, bueno, beak, nik uste horrekin onartu ingozula. Bueno, ondorengo irudiak, hor bideo horretan agertu ezten batek, aitak grabatu zituen orain ja urte batzuk begira. Leitzako plazan, eta hor laukote bat ikusiko duzu, eta denetan txikiena, hor irudien ezkerre hortxe pilota jo duen hori. Buelta bat jene. Bai, buelta oso eman beharra, beste gaina jotzeko. Baina bai erdi eman. Hor zabalera, intentzio gaiztoz, eta, arraza, kasta ikusten dela. Gauz bat esan barra huget, ustet txikitan hobean itzela. Bai. Ustet hobean itzela, irabazta jegoan itzela guainik. Bai, sen gehiago oraindik. Ustet baietz. Galtzea eta askoz min gehiago ematen zin, txikitan. Gero, ikasi indot pixko bat ez, zer remedio ez, galtzen dozoren galdu ikezo, baina nik uste txikitan guainiken amorratu guan itzela irabaztea eta hori dena. Hala pentsatzen. Guraso asko izaten duten kezka izaten da hori, alegia euren seme-alabak kirolean ze adinetan hasi beharko luketen euren buruari galdetzen diote, eta gainera gero elitera edo ailegatze espaldin badira askotan horren aitzek ere izaten dute. Oso umetan ez hasi izana eta horrelako kontuak. Ze uste duzu, noiz komeni dela kirolari bat ez zitzen kirol jakin baten hastea bainatzen? Nik uste berak nahi donen. Berak nahi donen, ez? Nik uste mutiko bat ez diozola eraman beharrik, bera joan barra do, azkenen, ez? Berak gozatu barra do, berak deitu barra jo atentzio, berak ikasi barra jokatzen pilotan. Nik uste guraso askotan kalte pixkoa diken dioalare bai, ez? Beti, normala ere bai, ez? Semean nahi dozo izatea, kirolari modu batekoa, bestekoa, eta beti animatzen dozo. Normalean zu izan etxarena. Bai, baitare pixko bat. Nik ez dut lortu eta ia semeak lortzen duen. Bai, baitare pixko bat, eta alde batetik enteinitzekoa da, ez? Baina nik uste hor azkenen bakoitzek bere hain beharra dola, eta aurrea joan bardenak aurrea joanen da, berak nahi dolako, eta berak egiten, matxe dolako egiten dona, ez? Mutilen kontutan, badau zeo zerrikeare, baukezu aukera, honi izan da, aurrea jarraitzeko. Neskek asko zazezaiago daukeu, eta beti iristen puntu batea, eta hortila ezin geha pasa. Oain bakita idiela pilota olimpiadatan sartzeko aleginetan. Zuk uste zu lortuko dela? Bai, nik uste baietz, ez? Nik uste baietz. Nik aldepizizit. Zuk beste ikuspuntu bat daukezu. Nik azkenen ikustet afizionatu mailan ez daukeulako beste aukereik. Baina bakit hor saiatzen nahi diela eta batez neskak sartzeko, ez daukeulako aukeraik aurrea jarraitzeko. Bai, mutik ez du behar olimpiada, izuek zuek jo marrazate. Nik uste zuek meritu latza aukezuela, ez? Afizioa kriston aukezue, hoi argi dauz, zatik enor zabiltzetenako kriston afizioa aukezue. Eta merezi dudik, merezi duzuela. Gero lortukoen eta hori ez dakit nola den situazioik, ez dakit nola izaten din gauzoik, baina, zaila izanen da pentsatzen dut, baina, postuko nitzake lortu izatea. Oinatzor ikusi dugu irudietan txikiena zinala. Txikia izateak agian besteak baino ahulagoa izatea, laguntzen aldun nolabait bestelako doainak lantzen? Bazakit teknika, albilezia...
azkarragoa izatea. Bai, hoi askotan esan izan du da, hola, ez? Txikitan, bueno, beti urte batekoan kontra gehiago jokatzen zo, eta beste urte beten asko nabaritzen da, ez? Indarra eta asko nabaritzen da, eta bueno, bai, laundu ezake esan. Baldakizue lehen Oñatzek zertan egin izan zuen lan, noiz bait behintzat, zerbitzari ere ari izana da, kamarero. Eta gainera, ongi, bai, ekan horaz, bande jarik eta bota gabe. Hor, bertatik berta, bertatik berta. Bueno, lan horretan ari izana da, hainbat bezeroren gozamenerako. Bai, bera oso zalameroa da eta konfiantza ematen dut, eta hartu etxen bat zerbiltzen da, sukalden da, denetan, normala. Apetitio dauke kristona, apetitio handia dauke. Berdurak, ensaladak, lehenbizi, gero ondoren igual potake puzko bat, eta gero igual arrai pixko bat zehutze, eta ondoren aragia, o jaskua. Bababiltzak, adibez, etzaizki gustatzen. Garbantzuk ere etzaizki gustatzen. Jaten ditu, jan behar delako, jan iten ditu. Bueno, pesta batzutan, beste gazte bat nauken pestatako lanen hartua, diru pixkotik gabezen izuna, eta hura kontratatu guztetz, eta egun batzuk falta ziela gaixo jarritzen. Eta gaixo hori jarri zenen, pues, jode, zein izan marri bat abeste, eta hau ikusen dut hori izan, eta torreko lehitzei pestatan betirta. Baietz, torreko zela eta hemen ondu zen. Suelto eta oso ongi, eta oso ongi. Bigarren unetik aurrea ja, pues, bueno, ja, kriston eskapile tortzen zizkien honea, eta bueno, ez zuten entretenitzen, langile pina, bai. Piloteria handi bat, piloteria oso handi bat. Txapela atetzen duna mano-manoan hori ja, piloteria fuera de serie da. Oinatz, beti bitzin jatortzegi, asko balio duk, horrek badaki, gaina asko balio dela, eta jatortasuna eta gizontasun hori ez utzi sekulen. Venga, animo. Iparretarrak ez, iparratarrak dira, gau Javier Iparra, lehitzako arakindegikoa, eta zerbait badaki iparrak zure apetituari buruz. Bai, askotan joaten izan beren jatetxea, eta esan etxen bezala emateitea, ez? Eta nik neonek eskatzen joat, bueno, denatatik pixkoak gustatzen zai jatea, hola gozatu jet, jale oso hona naiz, sukaldari baino, bueno, 1000 aldiz hobea, sukaldari deusez, 0, batez. Eta nik denatatik enaitzen dut, eta denatatik pixkoatek hartzeko eskatzen jot, eta, bueno, etxen bezala, bai. Janariari buruz hitz egin du, baina baita neskei eta fansei buruz. Mutiko guapoa zarela aipatu dute eta lazara. Gainerako pelotariek baino eske handiagoa balduztu autografoak sinatzen eta... Ez dut uste. Ez dakit, baina ez dut uste. Sin más, bueno, nik uste... Zure publikoa daukazu, Bai, bueno, batzuk nire aldekoak izanen ditu eta beste baten aldekoak, ez da. Eta, bueno, batzuk ni ongi eroriko joatet eta beste batzuk beste bat, eta nik uste, nik ez da esken, nik hau hori ez dut importantzik. Oinatz, debutatu zenuenean, 2002ko urriaren bostean, debutatu zenuen, orduan, umea zinen, lepoa orain baino, orain goaren erdia edo. Bai. Orain lepo ondo ikaragarria daukazu. Bai, Bai. Beharko du. Buru horrek. Ez alda zure jarraitzaileak ez aldira aldatu urte hauetan? Jende bertsua edo berdintsua etortzen altzaizu segika eta autografoak eskatzen edo adinez eta sumatu duzu nolabaiteko bilakaera? Bueno... Argazkik eta asko firmatu eta hori denak itetu, ez? Baina, bueno, gehien bat unmentzat eta hola izaten di, ez? Mutiko eta neskak ozkorrentzat. Gero segidorek eta hola, bai, ez? Nik uste betikoak, ez? Betikoak, matxe zaituenak, beti matxeko zaitu eta hala izan deiele gaine, ez? Eta horregatik asko eskertzen du. Eta, bueno, gaztetan gurekin ondu zienak ere, guain ere, seitzen diu beti, hala iruditzen zaitu behintzat eta ez da gutxi ez. Leitzen jaio eta bertan bizizara Oinatz, inguru menditsua da. Mendiala hor ondartzan erik uste ditugu, eta mendiala ondartza. Mendie. Eta inguruan dituzunekin konformatzen altzara? Ez, konformatu, bai, pixkoat bai. Eguneroko bizitzarako bai, baina, bueno, mendizale amorratu naiz, ez da, bueno, asko liuratzeita mendik. Guain ez nago hain beste berotu, baina, bueno, temporada bat eukin oso berotu ondu nitzela, munduko mendik
ikustea joateko, munduko mendi politienak ikustea joateko, eta, bueno, nire ilusioik handina da, pilota uste dutenen, viaje batzuk itea, munduko mendi politienak izautzeko. Txori txikiren batek esan dit, Alpetara joan zalea zarela. Bai, 4 aldiz izan du naiz Alpetan, da, bueno, bai, guztua, da Pirinioetan asko ibitzen naiz, ez? Lehengo astelenen bertan Pirinioetan egon du nintzen, astelen honetan, eta 3.000koak eta bastante inen naiz, eta, bueno, alpinista pixko bat baduket. Eta Himalaiara joateko ametsa, sumatzen dudanez? Bai, Himalaiara netzat amets bat izango litzek, ez? Eta nik uste egunen baten joanen naizela, ez? Hori da nire ilusioa. Eta, bueno, beste batzuek ematen duten ikuskizuna baino hobea emango alduzu behintzat. Bai, bakoitze den bestelakoa da, eta, bueno, ageri izaten da, ez? Bueno, gaur, lagun asko gerturatuko dira, oinatzen lagun asko gerturatuko dira gurera, oinatzi kuku egitera, baina ondorengo hauek bestelako titulurik gabeak dira, alegia, besterik gabe lagunak. Ez alda gauza ederra? Bai, eskola garaitik ezautzen du, beti kintoak, gehienak kintoak ga, eta, elkarrekin josatzen ginen. Txiki-txikitan denen zen honan ikusten. Pilotan oso ona, futbolen oso ona, lasterka oso ona, dena. Zen mutiko bat kompletoa. Gero dekantatu zen gehiago pilotarako, baina edo? Deneako zen ona. Futbolen da... Kirolari ona generalen oso. Parranda guk bastante ikendo denak, baina beak aldonen ikendo. Eta, mendia joaten ga, mendia asko gustatzen zaio gehienari. Eta hostia, leroa apaltzea joaten ga. Etortzen ga, harakin degira, Javirekin, da, balduta gero pilota partidu ikusi, eta, keba, etxea. Kotxeak, deportibok, top terrenoak, motak egusten zaizkio, leheno kuat bat eukizun. Ez dakit, eguen ebauken iba saldu zura uste dut. Salduzun, bai. Salduzun. Arropa eta kolonia eta hoi, bai, afeitatu beti ez da afeitatzea, baina... Bai, kolonia eta... Bai, arropakin da, bai, kolonia eta gusten zazkio, eta... Behin kubara joan ziren neska eta alazen eta bea, eta bueltan, non guzkik asko eman zion, berare morenoa da, eta paperak eskatzen zizkioan, bueltatzeko, kubano zertzen, da hartzenen, gutxi zitxun pasaportek eta dena, eta 2 ordu, 3 ordu ondoren, utzi zuen ateatzen handiken. Gu behakin zitsuko la frontona aste bururo jaten. Ez da hori bazten, ez da pasatzen deuse baina. Baina irabazi barraukela. Gaurrengo txapela lokalen jartzeko. Ongi honen zen beste txapel bat, adibidez. Hoi da. Ez daukate kuadrillakoek saltzeko leitzako mulatoa. Ez, esan, laun asko ditot, ez, esan, suerte hori bauket, laun asko ditot, hoi bertakoak die, bertanekoak, kuadrillakoak die, baina, bestelaren laun asko ditot. Nik askotan oso konfiatu naiz, eta pentsatzen dut denak nire launek diela, iruditzen zaitena, ez? Batzuk igual ez di izanen launek, baina, niretzat denak erdi launek izaten dieta, nahiko konfiatu naiz, bai, bastante. Zuretzat, gainera, garrantzia handia dauka kuadrillak, lagun arteak. Dudik, ez, berekin bizi guztin, parrandara eta asko, eta beak esan duen bezala, parranda beti gustatu izan du zait asko, eta ere bastante indot, ez esan, ez? Deportiste izan du naiz, eta, horta dedikatzen naiz, eta ez da, matxen du ez dila konpaginatzen al gauz batzuk, baina, Zu moldatzen zara, ala? Inala izan du goten modun, izan du got, bai. Oraindik ere egiten duzu? Aldotenen, bai. Oin adibidez, txapelketa eukidot, eta guain 2 hilabete erditan, ez dut parranda bat bakarrik egin, baina urten zehar gero, aldotenen aprobetxatzen dut. Eta azken 11 egun hauetan? Bai. Kanporatuta, bai. Ez baitzenekien finala jokatu behartzen nuenik. Normala ba. Bueno, datorrela Joana Laseras. Gabon, Joana! Gabon, oinat. Etxezu. Bueno, bimuzu, gainera. Bai. Aitortu behar dut, urduri eta guztin atorrera gaur. Zer nolako kilimak eragiten dituen mutilonek, Nolako gizona delako egun hauetan, eta guretzako ez dakit ilusio bat izan delako bera hemen egotea justo gaurko egunean, ez? Ez dakit, bueno, saiatuko naiz, lasai, neska, zu lasai, Jon. Bueno, Xabik ez dizu esan, baina nik test bat nahi dizut egin, test harin bat, erantzun harinekin baita ere. Badakit, pilotariek takoak erabiltzen dituzuela eskua babesteko. Takorik ez dugu nahi test honetan, ez dakit askotan esaten dituzun takoa gara ez. Eta nahi duguna da, zure buruak edo zure bihotzak esaten dizuna, guri jakinaraztea.
Takorik gabe. Bihotzean eta buruan ere takorik ez. Hori de. Imaginatuko dugu, albada, frontoian gaudela, adibidez ekainaren 19an, ez? Bilbon gaudela, eta horretarako txapa ekarri dut. Ikusten duzunarengatik, bi sobre ditugu, kolore oso... Bueno, ezagutuko dituzu bi kolore hauek, ez da? Ez dakit zein gustatzen zaizun gehiago, frontoian bat hau bestea. Urdina igual gehiago. Bai, ea urdina ateratzen duzun, eta horren arabera, galdera sorta bat edo bestea egin dugu. Botako bat ordun? Bota, oso fuerte ez, kontuz. Pixko bat, hola, tamaino hontan? Adibidez. Trampa indu. Gorria. Karga egin, izan ondo urdina. Lehenen saioan ere gorria atera da, behitu. Hori da pinturre gehiago daukelako. Seguro. Bueno, Oñatz, zuk 16 urterekin ikasketak utzi zenituen. Uste dut ez zitzaizula asko gustatzen ikastola, eta ia zure gurasoi pixka bat pena edo ez dakitagian aserretu egin ote ziren zurekin. Zuk erabaki zenuen profesionalki pilotan hastea momentu horretan, eta esan genezake apostu arriskutsua egin zenuela, baina oso ondo joan zaizula, eta beste asko bidean gelditu direla. Ikasketari gabe eta pilotari gabe, ez? Zuk sorte izan duzu? Bai, ni suerte esan, nik sorte ona nik uste nire bizitzan handi eukiotela, ez? Horrengatik naiz oso eskertuen nire bizitzakin, da asko eskertzen dut, ez? Eta pilotan bai, ni beti ongi bilizan du naiz pilotan, ez? Txiki-txikitatik oso ongi jokatzen nun pilotan, eta 16 urtekin ja kontratu egin una segartzekin, da 18 urtekin ja debutatzea, eta adin hortan, bakizu, adin hortan ja dena txorie da hemen, da beste lekune txorie da, eta ez tozo pentsatzen burukin, ez da. Hemen, Oñatz, piloteo luzerik ez, dida errematera. Bale. Pilotaria izanez bazina, zertan egongo zeinak adibidez orain, jatetxean lanean edo zertan? Alpinista. Beitu, bai? Bueno, zerbait gehiago esan dezakezu, ez que Xabi, orain utzi duzu moztuta gixajoa. Erdizka, dale. Bueno, Amonari, garai batean esan zenion, Amona lasai, diru asko irabaziko dudala. Nik ez dizut eskatuko esatea zenbat irabazten duzun, baina zure kategoriako pilotariek ziurraski diru majoa irabaziko dute, gaineraz oso gaztea zara, ez dakit diru hori aurrezten duzun, gastatzen duzun, kotxeetan, badakit kotxeak asko gustatzen zaizkizula, baina imaginatzen dut etorkizunera begira, pentsatu beharko duzula, zure bizitza profesionala ez dela oso luzea izango eta diru bat izan beharko duzula hor bankuan. Bai, hori da, ez? Saiatzen naiz gero eta gehiago aurrezten, baina beti izan du naiz gastatzailea. Eta adibidez zertan gastatzen duzu? Kotxetan. Kotxetan kriston afizioa hauket, ez? Eta, €1 ikustenen edoten naiz kotxek, eta iesan kriston afizioa hauket, eta denak erosiko nituzke. Baina, ez indot, ez gero, kargo kontzientzi pixkoat izaten dut, eta, futurora behide ere jarri beharko dugunen baten, ez? Bueno, nik ez dut oso ondo ezagutzen, badaki noski pilotaria zarela, astonetako modazko gizona, Nafarra ni bezala, eta, beste hainbat gauza, egun hauetan dokumentatu garelako. Baina dakidana da, gaztea zarela, esan dugun bezala tirua duzula, famatua zarela, neska askoren idoloa, eta ez dakit, bide honetik zoazen, edo beldurratu duzun inoiz, ez dakit, txoriburua bihurtuko zaren, edo hain gaztea izanik? Onartu barra hauket, 18, 17, 19, 20 urte arte, pixkoa txoriburua izan du nitzela, eta nik ala aitortzen dut, ez? Adin hortan normala da, ez? Ume batza, oainik, ez? Eta, diru pixkoat ikustezo, eta barranderoa za, eta guztan daizu ibiltzea batea eta bestea, eta nik onartzen dut, ez? Adin hortan pixkoa txoriburua izan du nitzela, baina, gauzek ikasi nik uste ere azkarri nitula, eta, 21 urtetiken aurrean ikuste pixkoa nahiko asentatu dela burua. Gian horretan zer ikusia izan du alaznek, baina gero itzeingo dugu horren inguruan, ez? Uneskaren inguruan. Urrengo galdera zenean parranderoa zinen, baina zure lagunek bideoan esan dute, eta zuk oraintxe bertan ere, parranderoa zarela naiz, eta gian orain pixka gehiago zaintzen zaren, ez? Bai, parranderoa naiz, eta nik uste izango naizela gaina, eta nik uste zatik enez gaina, ez? Pilotan ongi nabilen minarren, ongi pasatzen gustatzen zait, eta parranda ongi pasatzen dut, ez? Nik uste, parranda iken zaituko dutela. Eta parranda bat egiteko adibidez, nor nahiago duzu? Abel Barriola edo Paris Hilton? Egun hauetan Bilbon egon den diba hori? Paris Hilton ez dut deusako nahi. Abel hobeto, ez da zure lagun mina. Abel, dudikabe, Abelekin askoz gustorago. Abel oso atseginera, eta oso parranderoa, ez da ni haineko parranderoa, baina parranda atatzen denen oso ongi pasatzen dira. Bueno, eta parrandan ateratzen zarenean, dantzan egiten duzu? Bai, pixu bat animatzen banaiz, bai. Adibidez, musika mota honekin? Bai. Gustatzen zaizu? Bai, asko gustatzen zait. Bai, hola
musike komerziala tetzai gustatzen, baina badie kanta batzuk daukana ritmo bat ola desberdin eta asko gustatzen zen. Agian Kuban ere, horrelakoak entzuten egiten gara jartan eta pixka... Hau zer da, perreoa da? Perreo. Perreo da, gaizki sonatzen do, perreo. Imitaziozkoa izango da. Kanta berez politxo da. Bueno, baina beste abesti bat ere badaukagu, zein duzun nahiago. Hombre, hau netzat oso berezi izan du, ez? Bueno, Metallica asko gustatu izan du zait beti, beste talde batzuk asko gustatu izan du zaizkit, ez? Txikitatik Zutagarrari adibidez asko gustatu izan du zait, txikitan gehiena gustatu izan zaiten taldea izan du da, eta Metallica ere, bai, urte asko da Metallica asko haitu. Eta kontzertu batean egon zinen gainera, ez? Bai, Metallica kontzertu baten ondo nintzen, bai. Bueno, nik esango nuke metrosexual pixka bat bazarela, ez? Bueno, zaintzen zarelako, ez dakite, arropa ere gustoko duzulako, baina txapela bezain prenda politarik badago? Txapela da zuretzako prenda politena? Lehenbizi metrosexual ez naiz, deus. Ez? Ez, deus, egitan, Baina koketo bai. Joketo, etxetik ateatakoan, igual izpilu ebeitu bakarra, bueno, igual bai, baina metrosexual ez naiz, deus. Eta txapela, txapela dena nik uste ongi elitzen zaidu da. Metrosexuala ez asko, baina depilatzen zara adibidez? Ez. Hori argazki batzutan ikusi tire asko daukazula, ez? Tire asko dauke, eta ez dut pentsatzen depilatzea. Eta pilotarien artean asko aldira depilatzen direnak? Bai, badie guain bastante, bai. Badie bastante, nahi etzai gustatzen. Egi esan, lehen pixkoat, gaztetan da pixkoat dola, presumido esego izan duen, ez? Baina guain nik uste pixkanaka hippie tankera bihurtzen nahi naizela. Eta alaznek zer dio? Bueno, harritu jenda batzutan, bai, kambio, bueno, nire buruko kambioak izaten die, eta, baina, onartu inbarko, ez? Baina, dena den badago gauza bat zuri buruz ere badakiguna, eta agian bat baino gehiago harrituko da, zuri perfumeak eta koloniak eta olakoak gustatzen zaizkizu, eta zure lagunek txoporretan ere esan dute. Horregatik, guk joko txiki bat egingo dugu, eta material aukerak eta egingo duzu, baina ez pilotana baizik eta koloniena, bai? Bale. Beitu. Baina samarrauket gero eta gutxi botatzen dela kolonia, eh? Bai, orain ez dizut zaindu. Baina sorantea bakarra. Gaur bota dut, gaur bota dut. Eta zer hori erabiltzen? Gaur anitzelera zetorren. Gaur asko ditot, kolonia asko ditot, baina goia azken aldin ez dut botatzen ez da kolonia. Oso gutxi da. Ba, neskei asko gustatzen zaie kolonia osaia, ez? Bueno, baina berezkoa ere hona da. Baina garbia, ez? Garbitasun osaia. Noski. Bueno, baitu, baditu hemen 3 kolonia, eta, kolonia bakoitzak, usai bakoitzak, norberaren, nortasunaren inguruan ere asko esaten du, orduan. Aukeratuko dugu aber usainu itzazu eta gero batekin gelditu. 2 dira gizonezkoak, bat emakumezkoa. Agian emakumezkoarekin gelditzen zara, baina, beitu. Agian neretzak gustatzen zaitena? Bai. Ez, zuk esan barrozu, bai, zuri gehien gustatzen zaizuna, bai. Baina neretzako o zuretzako? Ez, zuretzako. Beitu, adibidez hau. Esan barrauket lain edo gero esan barrauket? Zu gustatzen zaizu bakarrik hori? Bai, gustatzen zait. Ez da txarra ez. Ba, zongi hau. Zerako tufo aterako dudan gaur hemen dignik. Hau ez gustatzen. Hau ez, pixka fuertea, ez da? Hau ez gustatzen egi esan. Eta 3. Oinan bota behar dozu. Hemen nahi nuen eman, baina nik nire apropioa daukat. A ber. Epa! Alazne lasai, Oi, gehiena seguro. Eta nire senarra ere, bai. Hoi gustatzen zait, Bai, gustatzen zaizu. Bueno, adibidez, zein erabakiko zenukezuk? Zein gustatzen zaizu? Zeinekin gelditzen zara? 3. 3. 3. da Aqua de Gio. Eta esaten du gizon modernoentzako. Itsasoa maite duenarentzat. Kanpoan, izadian, egotea gustatzen zaionarentzat, eta bertan zoriontsu den gizonarentzat. Al aire libre asko goten dena. Bere usainak ura eta eguzkia ekartzen digu burura. Izan daiteke? Ba, kolonia hau nahi gabe gaur bota dut. Ba, deitu! Ara! Ba, asmatu dugu orduan, Bai. Kasualidade kristona. Ba, posten nahi, soñatz. Baina, usaindu ozunean pentsatu ozu, hau nerea da. Ez dut pentsatu, baino ezaguneo zerbait gustatu zait. Eta emakumezkoarena zenbagarrena izango zen, zure ustez? Lehenbizikoa. Bigarrena, fuerza hori. Chanel número 5. Bai, Eta lehenengoa Fahrenheit gizonezkoena. Emakume oso eleganten baten zaz. Marilyn Monroe erabiltzen zuen. Oso keraketa hori egin duzu, oinat. Eskerrik asko eta sorteon. Vale. Joana Baseras, esker mila! Beno lagunok,
Biok, herri berekoak izaki, betiko ezagunak, beti-betiko lagunak dira, baina elkarren kontra jokatu beharra izan zuten 2008ko buruz-buruko final haundia. Oinatzen eta Abelen arteko adiskidetasunaz, ez du inorke zalantzarik egingo, zuentzat ikaragarria izan zen ura, Oinatz, herri berean, bi finalistak herri kozkor batean, gainera, herri txiki batean, oso zaila den zerbait. Bai, urte hartan pasatu zena, Leitzeko herrintzat gehien bat oso berezi izan duzen. Eta niretzat ikaragarri berezi izan duzen, ez? Abelentzat, bastante aguantatu zuen, ez? Egi esan, finaleako ilusio handi izaten da, eta gero galdu ondoren, han herrik eskerroneko ongi etorri bat intzigun da dena, eta, bera, etzen nahi bezain kontentu honen seguraski, eta, ala tokatu zitzen bizkoat aguantatzea, baina, berak aguantatu behar denen aguantatzen badaki, eta, nahi tokatu zitzen iraztegun hartan ez. Herri txikietan Oinatz ezin ikusi asko izaten da, auzo gorrotoa ere bai, baina hor ematen duenez behintzat, zuen artean ondo konpontzen zarete, eta ospakizunak gainera ordungoak gogoan ditugu, eta anaitasun paregabean egin zen dituzten. Bai, nik problemik gabe gainea, ez? Eta, Abelekin oso ongi eraman izan dunez beti. Holaxe pasatzen da, ez? Final handi bat, eta bik nahi ez, aurkari tokatzea, suerte hona alde batetik, eta beste atletiken suerte txarra ere, pixko bat, ez? Bitako batek aldu inbardolako, eta beste giro azteko, ez? Baina, ala tokatu zen, nik rekuerdo ikaragarri hauket, seguletzaiten aztuko, eta, espero dut berak rekuerdo honakin gogoratzea. Ni hortan lehitzen nintzen, partiduan ikusi ginen bilaunek, eta esan ginen zui harrera eta Belenare ikusiko ginula zuzenean, ze izan zan Abele irabaztea, poza handikoa o pena ere sentitu zinon? Hombre, bere gatiken penare ez, baina, pixkoat bai ez, bere gatiken bai, zatiken berak, asko bizitzen du ez, pilotari da, profesional nik uste denatan haundina bera izanen dela, haundinetako adudik gabe, berak pilota ikaragarri bizitzen du ez, eta esan diteke hortarako bizi dela ez, gehien bat pilotarako ez, eta akit beretzat etzela poliki izan du izan, finala galtzea, beste finalak galtzea ere ez dela izan du ez dien bezala, baina, nik nire partetik asko poztu nintzen ez, eta netzat ikaragarri izan duzen, eta, nik, askotan gertatzea, pikein handinako laun artean gertatzeiela, agian bat ezpazu ezautzen, beakin ezpazu erlazioek, irabaztea ongi dau, bino, agian launen arten geho pike hoita somatu zue? Bota zeizu baten, txapela hoinik dauket, eta zut ez daukezu etxean? Ez, nik uste, behin indakoa hor gelditzen dela, eta nik suerte eukin unen hartan, eretzat izan duzen txapela, eta netzat, esate izot, ikaragarri izan duzen, ez? Eta berak, beste final askotan izan du da, bi txapel badito, beste batzuk ez ditu lortzeik izan du, baina hor da bile beti, eta nik uste importanta dela ere, hor izatea, finaletan izatea gauz haundi da, eta Abelek demostratzen du, pilotari ikaragarri dela, ez. Zuk esan duzu pikea ez duzula izan Abelekin, baina Julian Retegiri behin galditu zioten ze partidu irabaztia egin zion olako poz gehien. Eta ez zuen esan lehenengo txapela, ez eta azkenekoa. Baizik eta esan zuen bere osabari 22 eta 1 irabaztea izan zala poz gehien eman zion partidua. Zuk ez duzu horrelakorik bizi. Julian tipo berezi da, eta, berak modu batean pentsatzen du, ez? Eta, berak diferentek azkenen, ez? Eta, ni ez nintzen gehiago postu txapela irabazteatik Abele irabazi nolako, idudik gabe ez nintzela gehiago postu, ez? Baina, alaxe tokatu zen, da, nik uste buelta gehiago etzaiola mandarrez. Hori alaxe izan zen, 22 eta 1 irabazi zion Juan Ignacio Retegiri, Julianek, eta gainera esan zuen, egunik handiena niretzat horixe. Galdetu behar diot egun ematen Juan Ignacio hori haizu. Zer iruditzen zaizu zuri? Aztu eugiko dikarrek. Bai. Ez dituzte. Aztu nahi, aztu nahi, bai, baina... Gaizto bihurtuta, segurazki. Galdutakoak ez aldira, nekezako azten. Bai. Irabazi importantek ere ez dia azten. Oinatzen eta Abelen arteko adiskidetasunaz ezin geratuko gara bakarraren bertsioa entzun da. Ea, zer dioen besteak, Abelek? Txikitan oso pertsona bizi ezen, ez? Geldirik eutxen etzen oitakoa, oso beltxa, atentzio asko deitzen zuen. Nik uste
pilotari ona izateaz gain, mutiko bizia ikusten zela eta lider kutsu ez euken mutil bat zela, ez? Relazio oso nadauko egi esan oinatzekin ongi eramatea oso erresa da, ez? Bizipoza handia dauken mutile da, beti alaie eta alaitasun hori beti bere ingurukoari kutsatu egiten dio, ez? Deportiboki edo kirol mailan elkarrekin jokatu duen ezin hobeto atea zaizkiu gauzek, ez? Azken aldin jokatu dituen partidu guztik irabazin ditu elkarrekin eta nik hor berari erditxantxetan esaten diot, ez? Nahigo dotela sekula gehiago ez jartzea, ze orain arte galdu gabe gaude, partiduri galdu gabe, eta polita izango litzeke hola erretiratzea. Nik uste berezi izan duzela oso bi pilotarintzako eta igual errintzako ere bai, ez? Finalura galdu nun eta beretzako poza handia izan duzen, niretzako tristura handia, baina hori kirola da, ez? Nik uste bai beretzako eta bai niretzako sekula inoiz ez duen, ahaztuko ez dugun detaile bat egituzun herri gurekin, eta nik uste bai oinatzek eta bai nik hori beti bihotzen eramanen dula eta nire aldetik hoxe, ez? Orduan zoriondu nun eta orain ere zorionduko dut, ez? Txapeldun gutxi dau, bera hoien artean dau eta seguro hola jarraitzen baldin badu etorkizunen ere txapel ez bat bakarren, nik uste bat binogoi irabazteko kondiziotan daula. Abel eta Oñatz, biak pilotari ononak, izugarriak, biak jatorrak, biak naturalak, biak guapoak. Zer da hori, leitzako aizia, zer da hori? Leitzakoak galako. Hoi da. Horregatik da. Ez, ez dakit ez. Bai, bera, esan, izontasunik gara arrizko mutile da. Genio bizikoa, baina aldi berean... Bai, genio bizie, baina hori gauza hona izatek, ez? Genio bizie berdike, bai, pixkoat, ez? Motela izan ezke hori baki, koste jetxo gauzek atatzea ere bai, ez? Eta abelek bai, genio auke ere bai, baina hori esan, izontasun ikara herri auke, ez? Gentleman bat, esan dizaki. Hori. Bueno, guk anitzelerako konbidapena egina diogu Abeli, eta etortzeko azen gainera. Baina orain berriz ere izan duen azken lesio horrekin eta gerosiagorako ustea nahiago esan zigun eta gu konfiantza oso daukagu udazkenean ere jarraituko duela anitzelek eta Abel aholasai ez aiz libratuko eta. Orduan finalura jokatu zenutenean kotxe bana ere eman zizueten. Baina ez dakit dura zenbateraino erabili zenuen zuk. Tope. Bi urtez edo zer erabili zenuen? Urte bete. Urte bete. Bueno, orain beste batekin zabiltza. Ez da oso diskreto ere, ala? Ez da bate diskretoa ez. Ikusiko aldugu, hor. Aimarren kontra jokatu zuenean, orain 11 egun hortxe aparkatu zuen, eta nik argazki atera. Jode, ia izi. Ze kotxe da? Ez, da Formustan bat. Formustan bat da, ematen dona baino, itxurez asko ze llamatiboa da, ez gorri edelako, nahi kotxek asko guztaren dezkit, ez denak asko, politiek asko guztaren dezkit, ez, eta bueno, aspalitik nahi bilen kotxe horren atzetik, eta bueno, aukera politi bat topatu nuen dela 2 urte, eta bueno, kapritxo txiki beti nun ere bururi, baino, askotan ematen dit, lotza, ibiltzea, esate izot, lotza ematen dit, zatik kriston atentzioa deitzen du kotxek, eta ezin lekuta joaten naizela ere jendea oso gelditzen da, hola, baino harritu, eta Ferrari bat iruditzen zaioa dela. Deportibo gorriak oso deigarriak izan baitira. Bai, eta askotan leku batzutan ez daudera ematen lotza mateilako. Bueno, beste lagun bati egin behar diogu, ongi etorri, Iñigo Arbitza! Haupa, Iñigo! Dotore gure gizona gaur ere. Oize, aizunik gaur unkitutan ator, Oñatz. Zuretzako mezulari gisa bainator. Bai, hola, mezu arraro bat edo... Arraro edo ez dakit bitxia bintzat lortu dizu. Da, aste honetan zehar ez dakizue nolako lana egin dudan, orain Oñatzek entzun eta ikusiko du nau topatu alizateko. Adi, Oñatz, adi. Haupa, Oñatz, ze modu zanitzelen, esan didate, txikitan nire jarraitzaile sutsua zinela. Txapeldun handia zara frontoian. Songoku naiz, bai. Arrituta? Segi orain arte bezala, eta gogoratu hau. Kamehameha! Gara arriba.
Ezautzen zenuen hori, ala? Kameka hori. Txikitan, Goku, eta, bueno, tope. Eta Euskal Herriko mutil gehienak bezala, Ahots hori ere ezagutu duzu, Son Gokuren ahotsa zen, Bai. Ba, hoxe da gaurko... Eztakin honen den guain, baina, bueno. Balakizu, kogoan aluzu nola egiten zen Kamehame hori, famatu hori. Bai. Egin batzen duke orain txabertan. A ver, jota. Hoxe bai, nahiko no. Ez da eusatatzen, baina, bueno. Ez duen zailatu leno, orain txabertan egin duguna izan da. Aizu, bagaurko nire proposamena horixe da marrazki bizidunak, azken finan denok haurtzaroan marrazki bizidunak ikusi izan ditugulako denetarik. Eta gainera hemen, denetari daukagu, Xabier, batzuk oso gazteak zarete, beste batzuk esan dute, beste batzuk tartean zaudete, beste batzuk, Xabier, ezain beste. Ni neu eta zu zeu ere, ez? Gaurko egunez zaharrago gainera. Bai, sorpresa, gaur noren urte betetzea, oinatiko lagunok, Xabier Euskitzaren urte betetzea. Aurrera. Zorionak, Xabier. Beti. Oinatiko abez batza. Zorionak, Xabier. Ez da entzuten, ez da baten entzuten. Berroita bost! Borobile. Berroita bost urte izan da. Zer zarete, oinatiko abez batzakoak? Oinati, ez zaudete arriskuan. Aurrera egin duzu, berroita bost urte izanik eta nire hortzen Javier gutxi gora bera, Xabier. Margo eta Heidi nortzu ziren, gogoan izango dituzu zuek? Bai. Zenbat negarra egin genuen haiekin. Marko eta Heidi guretzat, Son Goku oinatzen zat bezala. Bai, baina zu Marko eta Heidi nortzu ziren balak ez? Bai. Etzinak baiota horrendik. Bueno, baina gero xo igual... Gero eman dituzte, Euskartik apeteta. Oraintxu gainera, oraintxu. Horari gara irudiak ikusten Markoren irudiak. Heidi, esaten omen da... Heidi, alda, Heidi, ez? Bera suitzarra omen zen. Alpetan. Hori da, bai. Balakizu ezakur horren izena nolakoa zen? Niebla. Lainoa. Edo lainoa. Heidire laguna Clara, hortxezti joan. Eta Markoren tximua, edo tximinoa? Amedio. Honek ere batxu bere urtiak, Pegamento bezala, ez da? Pegamento amedio bezala, ez da, Xabier? Ondo. Kontua da, kantu bat ere nahikoa famatu egintzela garai hartan. Gogoan aluzu eze kanta izan zen? Zein da? Aitonarena? Hau. Zuten duzue? Hau Heidirena da. Heidi. Horrein hor geratu nahi txaskatola. Oin Xabier Sandier falta da. Bueno, esan bezala, Marko eta Heidi izan ziren niretzako, esanguratsunak aukera gehiagirik etzegoen garai hartan ere, baina nik orain hau egingo banu eta esango manu puños fuera, zertaz ari naiz? Mazinger zeta. Bai, Mazinger zeta. Zuk ere bai, Bai. Bueno, eta Mazinger zetaren... Hau, igande hartxaletan izaten zen. Igande hartxaletan, bazkarrostean. Zanek ikusten nuen, orduan espainuen pelota partidurik ematen. Etzen izaten. Bueno, hau gizonezkoa zen eta emakumezko bat ere izaten zen eta niretzako ni egia esan hau zabalik geratzen nintzen entzuten nuenean. Pechos, fuera! Guzai. Eta guzai. Afrodita, ezaguan alduzue. Ez altzen oso apurtzaile eura. Nik uste zentsuratu zutela, Bai, 1979 garren urteko serie batetaz ari gara hitz egiten, guztira 82 atal zituen eta 28 baino besterik ez izkibuten, beraz hor trama edo argudia jarraitzea behintzat nahikoa zain izan zen. 79an, zuk zenbat urte zenituen, oinatz? 79? Bai. Oainik enez nin urteik. Parixera ere heldu gabe, Bost falta. Bai, ala da. Bueno, ikusten dut, naiz eta zuek garraiatakoak ez izan, gero ikasi eta etorri izatetela, eta sumatu du zeintzuk garen hemen gazteak eta ezain gazteak, baino aurrera egingo dugu, eta 80ko hamarkadaraino ere salto egingo dugu. Nik garai hartan marrazki gizunak ez dituen ikusten, baino, oinatz, hau, ez da Arele. Oso ondo. Euskal Telebista montatzen zuen, Arele. Arele.
Arale. Jarraitza jazinan orduan. Zerbait gogoratzen naiz bai. Txikitik jazinan, Hau bai, Xavier Saldian sekantatzen zuen, entzune? Xavier Saldian. Hau dotakon da. Ezaguna beraz, hau gana luzoinat. Hau noizkoa da, 80ko hamarkadakoa? Hamarkada hortakoa da, nik ez ditu ikusten, beraz, zuek Nerea, Maider, gogana dituzue. Eta ni 80ko hamarkadakoa nahi, dino nik egia esan telebista asko ez nuen ikusten txikita. Oain gehiago. Horen anitzen ikusiko duzu noski. Oain noski. Hala, behar. Eta Arturo Erregea ere, gogana luzue. Bai, nik kaseta eta guzti erosi nuen soinu bandakin eta Arturo Erregearen abestia eta Araleren abestia eta dotakon ateraztuten kaseta bat. Horren abestiak badakizkizuzuk, Nerea? Bai, badakizkizuzuk. Botatzen nuke batean bat edo. Arturo Erregea. Hone karaoke bat Nei hori sonatzen dit, Bai, eski, bai. Kantak sonatzen dit. Polita zan kanta. Edo nolari badirudi, bakoitzak edo norberaren zera, haurtzaroko marrazkiak direla beti oberenak, ez da? Batzuentzako Heidi, beste batzuentzako Arale edo Arele, eta bar, Eta norberaren garaiko aizkolariak, eta norberaren garaiko pilotariak, eta horretarako joera handia ez aldugu. Bai, dudika bez. Baina, bueno, historia ere zaharra jotzen dugu neurrian. Hori da. Bueno, jaztu gaztea zara, zenbatuta dituzu 26. Beraz, hasieran sorpresa handia jaso duzu Son Goku horrekin, beraz, 80ko hamarkadara bueltatuko gara, ze izan ere... Hurbiltzen ari gara, Bai, ari gara oraindikan. Ez dakizu eskolan oso, ez dakit, ari ibiltzen ote zinen, edo eta hau ikusenak aso beto. Hau gogan alduzu. Lamu. Memori ere nik oso txarra aukete, baina ez dut uste, Bueno, honek niko arrakasta izan zuen, batez ere neska horrengatik, oso liraina eta oso guapak, bai, pasada bat, bai. Olako neska liraina gero, oinatz, olako neska liraina gero topatu zenituen, baina hola irudekoak. Bai, olakoak asko daude, mundu asko. Egon bai, baina topatu esan nahi dut. Topatu ez. Topatzea, topatu ez. Hau berriz? Doraemon. Errepazera. Katu kosmikoa, ozertzen, olako bat, Nila hor nahiko zarra nintzen, uste dela Atori Ninja edo, ez? Bai, hori Atori, Atori Ninja da, ez? Baina antza dute, Doraemonek eta horrek. Antzekoa, bai, estetika eta... Doraemonek ez, Lobitak eta horrek. Lobitak. Bai. Nik etorri naiz, nire garaikoak zuri... Guk orain berriz segitu egiten baititugu marrazki bizidunak. Zuek, gurasoak zaretenek. Nolabait, aldatu ez dena da, ez 70 hamarkadan, ez 80 eta ez 80ean, jatorria da, zeren. Dakidan ez behintzat, gehientsunak Japoniarrak idatzitakoak dira. Jovenak. Historia Japoniarrak dira. Bai, gero manga ere... Eta Heidi eta hori guztiak ere. Hori da, eta gero manga ere agertu da orain 2000 urtean eta bar, eta hortxe daude. Aizute, Nerea, karaokerekin jarraituko dugu, Dragoi Bolak balzokan nola kantu ezaguna eta famatua, Maider? Bai. Bueno, biztiren, Dragoi Bola eta Dragoi Bola Zeta, bai. Hasierakoa, bai. Hau da bigarrena, Dragoi Bola Zeta da, bai. Baina, Bola Zeta... Venga, oinatz, bota, balakizo. Bien aurka. Venga, bota. Dragoi Bola Zeta. Bide zuzenata. Karaoke falta zaigu inigo. Dragoi Bola Zeta. Hoi herrixa da, zaldi hori bakarrik. Bestea, txikikoa. Ametsak ez dauka inongo mugarik hori da. Hori oso famatua izan zen, bai, Dragoi Bolarena, bai. Garantzitsua, netzako harrigarria da, urteak pasatan nola, oraindik ere mantentzen diren edo gogoan dazkazuen horrelako lerrak, hau da, arrakasta handiko zeri izan zen, bere garaian, ez da? Guri nik uste, gu umekinen behintzat, ikaragarrizko impacto izan duzela. Eta guain ere, noiz bainka ikusten baldin badot, pera dauket euskeraz ez inon botatzea. Nik hemen diken esan nahi dut Euskal Telebistari, asteko berriz botatzen, zerotiken nik ikusikotela. Dragoi Bola, egunero ikusikotela. Gainera hauek gogoratzea erresa da, zuk pelikula bat ikusten duzu, eta normalean behin ikusten duzu, baina hau astero, edo egunero ikusten duzu, kantuak egunero entzuten dituzu, eta azkenean gogoan itxasita geratzen da. Kontua da, bai. Denak aitzen gala ere, olako dibujotano, geho kaleatea, eta denak aitzen gala. Ni ez dakiz zein naiz, eta geho zu izango zaztakiz, eta denak guztetan aitu gala. Baina gu beti fantasia zaituz puntu horretatik, baina badaude... Zenbat sufritu genuen Markorekin. Hain egar malkoak. Ez du dramatiko xamarrak. Argentinara egin zuen bidaia.
Gero ama ezin aurkitu. Eta eskolan norbaitek esaten zuen, bai, datorren larun batean aurkitzen omendik ama. Eta denogan zai, eta ez, noizko aurkitu ama. Horti datorki gure bihotz xamurra. Romantikoak. Horik eta praderako etxe santu arregin, horre erra botak nituen. Bueno, kontua da, Maider, denok fantasia ikuspuntu horretatik ari garela mintzatzen, baina beste batzuk dragoi bola barrutik ezagutzen dute, eta bestela, entzun honako hau. Urte asko dira hau egiten hasi ginela, ez dakit izango dira, 15 urte behar bada. Garai horretan, marrazki asko egiten zan, eta guri batzuri lan asko egitea tokatu zitzaigun, eta honek nahiko astuna ziren, gogorra ziren, egun erditia edo egun erditik gora emoten genduelako oiuka, zarataka eta txilioka, ez da? Lehenengo testuak euskeratu behar ziren, eta guk inglesa bitartekotzat erabilita egiten genduan lan hori. Hau da, papelean inglesez geunkan testua, entzun, hau da, audioa, japoniraz geunkan, eta gero horren gainean ahotsa ipintzen genduan. Esan didate, txikitan nire jarraitzaile sutsua zinela. Txapeldun handia zara frontoian. Son Goku naiz bai. Arrituta? Son Goku eta Dragoi Bola lehenengo atalak etorri zirenean, orduan enbor taldeko Jose Portela uste dut izan zala abeselaria, abeste nebana, eta gero oker espanago gero Xeberrik kantatu eban, Xeberrik eta Lupek ere bai uste dut. Gidoia egiten zutenean, horretzegoen mugarik, ezertarik horik ere. Ez denbora mugarik, ez toki mugarik, eta orduen, hor joko horren barruan, edozer kabitzen zan. Eta edozer oso bitxia ziren, ordura arte egonetzan moduko gauza berri bat. Hortxe zegoen Joseba Etxebarria, ahotsa edo mezua berak bidali diguna eta bikoiztailea zan, bera? Eta testuak lehenbiziko zatian behintzat testuak itzultzen eta aritzen zen, Xabier Amuritza. Beraz, kalitatezko testua. Bai horixe. Inigo Arbitza! Eskerrik asko! Esker mila, jo! Agur, Oinaz, lehen zure jarraitzaileak aipatu ditugu, eta bada leku guztietara jarraitzen dizun bikote bat. Hauxe horrentxe ikusiko dugun hau. Ez dira leitzarrak, ala? Ez donostikok die. Jende guztik esaten dit, argentinoak dien, o jende guztik esaten dit, nongoak dien, da bikoto, nik uste Euskal Herri guztin ez daunekin diela ere, bai. Zure bitartez? Bai, behan gatik, behak joaten dielako, ez, azken finean, eta, esan asko eskertzet, ez, guain oso launek diegurek, lehenkoan egon du nintzen, gaur atzo egon du nintzen, atzo jakin unen finala jokatzen nula itziarrei deitu nion, zeitun gaina, oso launeka, nire etxe asko etortzen die, eta esan asko eskertzei bat, ez, olako fideltasuna, gutxik bezalakoa. Horrelako jarraitzaile sutsuak izatea, ez dizu alako presio ekstra bat ematen edo zama bat ematen? Beti pentsatzen zo, ez, kauela etxe horri gazteten, nire jarraitzaile ere pozar latza emanen diulako, baina, azken finen, zuzuregatik pentsatzen zo gehien bat ez da nahiko izaten da, zuzuregatik pentsatzen zu motivatu fuerte jeko eta aurre jeko ez. Zu telebistan agertzen zatenakoa da, eta horrek azkenen bakizu aurrek eta ikusiten dituela partiduak eta bakizu azkenen hoi imitatu egiten duela. Horrek karga badauke? Esan neregan ez da askoik ez dut pentsatzen nortan ez. Nik uste komportamentu txarrar ez dauke dela kantxan ez, eta horrengatik igual izanen da ez dela problema hori nere barrun. Baina mutikoak hortako daude ez, behak ikusten duena, gu txikitan ginen bezala, hortan igual iten saiatzen die ez, eta nik uste, aldun hobekin aportatzen gala denak, alduna seguro, eta batzuko bekixo besteko gertxio, baina aldun bezala. Eta beste batzuek, pilotari buruz, hainbeste dakiten horiek, zer diote Oinatz Bengoetxea pilotariari buruz? Oinatzen, askotan, entrenamientutera joan, eta erabat pilote bilibertzatzen zuen, eta imertzinen, geldira zio, frontonetik atera, gainekon, beti frontonen bilibertzun tipua zen. Bi esku onak zituen urdun ere, hankazkarrekoa,
oso bizi eta ikusten zen pilotako gai izugarri zula. Ez zaio asko gustatzen igual, gimnasioko lau pareta hoitan sartzea, ez? Gehiago gustatzen zaio mendi aldetik eta bere saioak eta hola itea, bera alderdi hortatik lehengo garaietako pilotari dela esan diteke. Asko esaten du kirolari asko dela, baina elemento latzak badaude eta denetik, hau 3.000 lan dauzkela hitzek eta bueno, ez da inbesteko zeare. Pilotari trebea, bizkorra, azkarra, jakintxua, danetatik dauzka. Pilotari oso ona eta gizon bezala oso ona da, motikoa. 2 urte edo ibili da bera pilot eskolan monitore bezala. Oso garrantzitsua da pilotan dabilen bat edo ibilitako bat frontonen umekin ibiltzea. Oso mutile gatorra da. Hobi mutile oso gatorra da bai. Abelekin identifikatu sentitzen naiz, ez? Frontoneko egune ailatzen denen, horreko egune, Abel jartzen da etxeik ikusten ez dula, nire bai hola jartzen naiz. Da oinatza asunto hortan plaza gizonagoa da, ez? Adibidez, hostilen elkarrekin ginen gaur holako partidu eta mutile zeon, bizimodu normalen lasai. 2008 suertez, txapeldun izatea lortu ginen, eta, berak finaleko kamiseta oparitu zien, eta kriston ilusioa intzien, ez hor dauketetxen, marko baten bilduta, eta pareta baten jarrita, eta egia esan hori ikusten dutenen momentu bereziuk etortzazkit burura ez, eta niretzako kriston oroitzapen hona dira. Zorri ikusitu komentario asko, azkenean kazetariek egiten duzte komentarioak, jendea, botilleroak, denek. Noizbait pikatu altzara zuri buruz egindako komentario batekin edo haserretu ere? Galdera ona. Bai. Hombre, hoi dudikabe, Tolosa horrek zesan du, Josean esan asko gustatzen zait. Gehienak Josean gustatzen zait. Onartu barra uket. Baina, nik uste partiu gaizki jokatzen ditunen, normala da gaina guri ez esatea ongi, ez? Gaizki jokatzen bagu, gaizki esate ju, baina ez da gustatzen, segule, ez? Aitzea, gaizki aidoko, ez da gustatzen segule, baina, hoi nik uste normala dela, eta hori asimilatzen jakin beharra dago, ez da? Hala izan beharra dola, nik uste. Bai, ez dudikabe, hori asimilatzen du, dudikabe, partiu txarrak egitunen, gaizki jartzen badiue, hori da normala. Baina batzutan iruditzen zaiu, ez ginula hainbeste mezi igual, olo besea. Beste kaina. Noizbait kazetariren bati agurrik edo ukatu aldiozu edo? Bat izan duzen temporada baten nahiko minintzila. Eta, personalki nahiko rabiukin nion, baina, aztuta auketegi esan. Aztu beharrekoa. Aztuta hobe gainera norbera entzatere. Bai. Orain, adi, gure soziolokoaren txanda da eta. Mikel Elizegi, Mikilix! Artista, eutxillo korreri, zorionak, finalen hori bai txungo, poizu terra baten aurka. Nahiko lan izan diu. Gaur guaine bai irekin, nahiko lan izan diu. Ez nerekin arrunt arraxadek. Aizu, pilotaren bilakaraz arro ikusten zaituztet, baina gauzak aldatu inen dira oinatz. Gauzak aldatu ingo dira. Merkatu berriak aurkitzeko, garaiak iritsituk. Zeo zer diferentea behar dio. Gauza guztiak ikusita daude. Tanik esango itzer. Pentsazak. Milioika biztanle partidu, pilotak antxetak dena begiratzen. Milaka esan nahiko du. Ez, milioika. Milaka hemen Euskal Herrian. Milioika, esango inon. Milioika. Telebista guztiak elkarri okaxa bihar, partiduak emateko. Hoi bailen da biziko gauza Jose Antonio Tolosak eta txineraz ikasi behar. Zeo zer baldakik? Ez, zekieteuz. Kaixo segizalarru baldakik nola esaten den? Ez. Ni hao, hozi otietie. Ikasi barra zeo. Eta ere bai, etorkizuna, txinan zeo koñatz. Ni hao, hozi etietie. Hoize, kaixo, segizalarru. Aungi, akademi baten apuntatu bai, Jose Antolosa eta Zergatik? Ladies and gentlemen, etorkizuna, txinan zeo. Egira. Izegi, debuterako urduri. Ia esango izu pixka nervioso, gaur debuta, gainean leku berezi batean, hemen Donostiko bulebarren, eta, pilota guztokok, 500 gramoko pilotoiken guztu ebitzen naiz. Importantea da disfrutatzea lehenbiziko partidu honetan, eta gerokok, bale? Oan pixko nervioso, berotzen, eta, bale, gero ongoa, eskerri asko, Gerarte.
Aizu, jugatu bat dezaket? Baldakizu ba, pilotan. Empty your mind. Be formless. Zer nahi deka postua pilotan? Like water. Txino batekin bazkaria egingo, ez zeo problemaik. If you put the water inside a cup, then becomes the cup. Ze hosti esaten duenek edo bazkaria postua zen nahi dekik. Now, the water can flow, or it can crash. Crash, utzi izak crash, eta partidu gotakoit. Ea nork irabazten onta postu nik irabazikoit. Ozemak, venga. Be water, my friend. Txinatarrak posible alda, honea etorri eta pilotan jokatzea, nola ikusten duzu asunto hori? Ni uste behaiek nahiko txikiak diara. Txikik, eta ez dute balio pilotan ibiltzeko? Hor, bizkarra hor da. Aurrelari bezala? Hola, agian hobeto. Indarra da, janariare ez da mengoa bezala, da, uste. Eta gainean, igual, kariko itean lepokoan merke hori. Ez du txarra, Ez. Txinatarrak ongi moldatuko aldira pilotan? Ez. Zergatik ez emakumia? Euskalduna bezalako ikestalako. Enpresa montatu bar dio G. LCG Corporation, bai, pilota txinara eraman eta txinatarrak onia ekarri pilotan ibiltzea, bai, doaiak baditu zuen, ongi moldatzen zaten, bai, eta dirutza errateako diguk, bai, ikusten dit eskuz banakako finala, Aristi Muñoz Azpiarrena, Txunli bigarrenaren aurka, fasta! Alare guain erakutxiko serio demonio nola jokatzen den pilotan, gozen, pilota benetazkokin, gozen, frontoiea, atuta zasta nola ematen nien. Hoi da benetako frontoia G, Hor txibiliko itutena, guanik erakutsiko itongi. Partida hastear da, Jaun Andreok lehenbiziko sakea Elizegirentzat, atera du Gik ezkerrez, ez eskuin izan antzun dio, eskuin kada ikaragarria. Orain Gik zabalera, botiboleaz bildu du Elizegik, botibolea Gik ere, eskuin kada Elizegik, eta tantoa Auskalo nork egin duen, eta txapelak merke dauden ez Txinan, biak txapeldun. Trinidad plaza, donosti, Trinidad, nola ikusi deki? Bazeukek estiloa, Etorkizun hau zeo. Eskerra. Eskerra. Baina esan dik, hau izu terrauk ze estiloa ikusi hori. Berezko haukek, baina... Sotamanok eta dejadak eta baina, txinoak aste baldin badiegu nahiko lan izan diu, Hori esan edik, tik ikusten alduk ire buruan Beijingen. Jet pilotan. Joango gineke, Bai, joango gineke. Nire representantea. Bale, inez deok. Euneko amarra dera mango dit, ez? Hogei ere, bai. Ia anasko patuko du, oza. Bai, ongi zeko, nik gaino txinokin daki montatzen. Bestela ez gatxo joango. Hoixe, behar du ba. Inazeok. Inazeok. Venga, bota bosteko hori. Mikel Elizegi, eskar mila. Aio, eutxi. Mikel ederki tuneatuta ikusi dugu bideo hortan, katea potolo batekin, eta kateak ere oso famatua dira pelotarien artean. Zuk ere kate majoa eramaten duzu. Eramaten nun, goin galdu inun. Galdu inun, eta guain ez dut eramaten. Baina nahiko tipikoa da. Ez? Kate lodi xamarra. Bai. Behin beste esan izan duitea herrin baten, goizutan gainea. Neska batek esan zin. Zueket pilotarik hor galdutakoa hori alda? Bai, hoi da. Hoxe da. Eta, zer santzizun goizutarrak? Esan zin, pilotarik eta hitoak urrezko katea eramatezue. Eta nik esan, pilotarik hito xamarrak izan, gaur du, Bitati pixka bat, oinatzi. Bitati pixka. Euskal hitoak. Zuretzat, alako esan nahi berezirik batzuen kateak? Bai, nire neskak erregalatu zin katea, eta Eta nola dago balos sentimentala badauke, eta gaina asko gustatzen zitzen katea, ez? Eta goin ja ez dauket kateik, eta ez dagoa. Beste berri bat etorrekoa. Deus gabe igual geldituko ez dakit. Ez dakit mezidun bagalduta dena. Aizu, Facebook eta Twitter bidez zenbait galdera bidali izkigute, eta galdera bat Garazi Arizmendik bidali du. Ez hautzen alduzu? Ez hautzen alduzu. Eta baldagizu zer jakin nahi duen. Iaz
kinto bazkaria neskek prestatu omen zuten, eta prestaltzauden aurten eurek iaz egindakoa gainditzeko. Bai. Zuk zer egingo duzu? Saiatuko naiz. Patata zuritu edo? Baina etzun, prestatu, ez berak ez? Garazik ez? Beak organizatu. Antolatu. Prestatu ez. Bueno, hori egingo duzu. Eskeni, hainbeste jendentzat nahiko lan jarri behar digu, estela, Zeuretzako bai? Niretzat ensalatxoato bai, ensalatxoato inen dio. Bueno. Jaun Andreok, oinatz bengoetxea pilotariaren alde ezkutu edota ez ezagun xamarrak ikusten ari garen honetan, ez pentsa oraindik ere dena erakutsia dugunik. Jarraian, oinatzen bokazio frustratu baten berri emango dizuegu. Erne. Apa, oinatz! Bueno, ente hogea, zu txikitan aktora izan nahi zenula, batematek esan diu. Bai, gure itzi guzun alakoik esan, kanpotik enteatu behar, ez zinen atrebitzen non bait. Ze esango izeu baguk. Bueno, ze konseju bat emango ju. Guen dikan gaztia zehala, zu pelota emoiozu sasoi harrak azura aprobetxatu. Eman pelota, Aktore izateko geho ere denbora ongoa eta gu emitxe ongo geha. Produktore matio esango ju, akziozko pelikula matu egingo nukela. Hoi da, Oinatzekin. Ondo izan da suerte izan dezazula oinatz. Suerte. Eman eurra. Aio. Aio. Bai, esan tikitan gustatzen zitzen, bai. Gustatzen zitzen, unbetan, antzerkik eta asko gustatzen zitzizkien, ez? Eta, ez da gizatiken gustatzen zitzen, baina, tikitan, bai, pixko bat neuken bokazio hori, ez? Goain ez dut uste hasiko nitzakenik. Futboloriek eta garaipenak egiten, edo garaipena lortzen dituztenean, alako aktore lan bat egiten dute, pilotariek ere bai? Nik uste ez. Nik uste hor frontonen nahiko gu gala, eta hortiken, ez dula paperi ginen bate, deustako ez gaina. Lehenbailen ezkutatu. Goenkalen kameo bat edo alako zerbait behintzat hasteko. Ez dakit, ez dut ustez. Konkizen erronka bai eta goenkalenen adibidez ez? Igual animatuko nitzeka konkaua horta egunen baten. Eta hotza ez duzu guztoko? Bai. Etzen un lenguan hola pixko bat ikusi? Baina mendia asko guztaren zait. Orduan, hori izango litzeke goz polit bat, nahi asko guztatuko litzeke hori. Egunen baten metro ditu, konkaua. Egunen baten mendi hortara joateko asmoa eta ilusioa da. Bai, beste batzutan arten, bai. Bueno. Ondorengo bideoa laburra da oso, beraz, adi, eta ikusiko duzue oinatzek adarra jotzen ere giela. Eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko Xabier honen gatxik. Eta luguri. Egonen gatxik. Joxan handila. Zen badakien, zen badakien. Da lenguan gaina berekin apaltzen ondu nintzen, da esan, ez du hainbeste sekule berekin ondu hainbeste denbo, apaltzen sekule ez nun kontzitu berekin, da oso persona ona iruditu zitzien. Oso gozoa iruditu zitzien, bai, esan. Sekula egon gabea, Bai, apaltzen sekule ondoan behintzat egon gabea, eta lengo baten ondu ginen. Bueno. Oinatz, rock gogorra maite duzuzuk, lehen esan diguzu Metallica zalea zarela oso, esate baterako. Euskal Herrian gustuko talderen bat aipatu behar bazenu, zure estilo horretan, zein aipatuko zenuke? Nei gehiena gustatu zaitena Zutagarri izan dua, ez? Eta, bueno, bakarra urte asko diela zale izan du nitzela, ez? 12, 13, 14, 15 urte, 12, urte izanen ditun. Eta gero, ondoren, lehengo baten, erosinun 20 urte Zutagarrek eta don zede hori, eta txoratu eta gogorazi zien lehengo garaietako hori, eta guan ja osota, berrize osota haitue dauket. Izan, asko gustatzen zait bai. Eta lehengo baten, kantantea Aitor, nik ez nuen izautzen. Aitor Gorosabel. Aitor Gorosabel, nik ez nuen izautzen, zati ni oso umean itzen, behen musiketa asko itzen unen, oso gaztean itzen. Aitorrek artean hilea zeukala? Bai, guaine badauke, koleta bintzato, badauke. Atzean? Bixerak inibiltzak bintzat, etzakit. Eta Eibarren kruzatu inginen, eta beak saludatu bezala intzin, da ni ez nintzen konturatu, nik ez nekin bera zela, eta nerekin zina ez da egizaitzen esan zin, oi, Zutagarriko kantante da, eta baizea eta pasatu ondoren da. Eta gero orduztiken, jakin dut zein den berare, bai, eta bere konzertu ikusi nu. Orduan hitz egiteko modurik etzen duten izan, berandu konturatu zinelako. Eta bera ere penatan geratu zen, Zutagarrekoak penatan geratu ziren, eta horregatik bidali dizute ondorengo agurra hau.
Hau paunatz, hemen Galder, Xabi eta Aitor zutagarrekuak, hemen aurkitzu gaitzuzu, gure Ibarko katedral honetan, gure hurrengo diska izango danaren kantak prestatzen, bertan ikus ditzakezu, titulu batzuk, aukerak eta ingo dugu, zuet pelota bezala, eta, bueno, eta tia zabali dazkazu nahi dozunean guri bisita bate egitera etortzeko, bai? Hori, oinatz, Aitorri izan den bezala, gonbidapen bat luzatzen dizugu, eta animatzen zaren egunen baten ona lokalera etortzera, eta gurekin abesti bat jo, ero abestera. Ilusio handizka egingo zaizkun eta. Hori, eta gure jarraitzailea zarenez, bueno, bihaltzen dizugu gure azkenengo DVD-a, eta kamiseta hau. Venga, agurra, onatz? Bai, oinatz! Eta haiei bidaldi diguten kamiseta eta sinaturiko DVD-a hortxe dituzu. Eskerrik asko. Eta gainera, eskerrik asko. Ez dakizu, ze nolako insistentziaz esan diguten, oinatzekin harremanetan jarri behar dugu, edo guri eman bere telefonoa, edo berari gurea. Baina oinatzek etorri behar duena, beraz, joan beharko duzu. Oso pozi joango naiz. Bueno, Facebook bitartez iritsitako galdera bat lehen egin diogu oinatzi, pilotarekin zerikusirik ez zuena, baina zuei lehengo astetik ari gatzaizkizue galderak bidaltzeko eskatzen, eta galdera haietako bat aukeratu dugu, Iker Estangak egindako galdera da. Galdera, zorrotz xamarra. Hauxe da Ikerrek galdetu dizuna. Txapela lortuz gero, xalari emango aldiozu zatitxo bat? Ez, txapela lortzen baldin badot niretzat izango da, ez? Baina, bueno, gauze ez da berdina izango niretzako, ez? Xala, berak ez da jokatu behar, da berak txapela ez da izanen, ez? Hoi dudik ez dago, ez? Eta, nik irabazten badot niretzat izanen da txapela. Baina, behar bada hori apaltzera bai. Ongira. Bueno, datorren astean izango dugun gonbidatua, aktore handi bada, Ainhoa Aierbe, Goenkaleko Leonor, horrela identifikatzen ez duzuen ontzat, eta nahi duzuenok, dagoeneko hasta daitezkete, harentzat ere galderak bidaltzen Facebook, naiz Twitter bidez, bi bideo horietako bat aukera ezakezue horretarako. Eta berriz ere, zozketa ingo dugu, bi lagunentzat asteburu bat, nekaturren bitartez, Euskal Herriko landetxe eder batean. Eta gaurko zozketaren irabazlearen berri ez dut nik. Ara, suertea zeuretzat izan da. Iker Estanga, zeuretzat asteburua! Eta horrez gain esan nahi dizuet, datorren astean elkarrizketa hori ikusten duzuenok, beste zozketa baten parte hartzeko aukera ere izango duzuela. Beti saiatzen garagu, eta orain artekoetan lortu izan dugu, final handietarako kantxako bi sarrera on lortzen, eta orain ere, hilaren 19an Bilbon izango den final handi horretarako, Aimar Olaizola eta Oinatz Mingoetxearen arteko final horretarako ere lortu ditugu bi sarrera. Datorren astean, gonbidatua esan bezala, Ainhoa Aierbe, eta asteburu bat nekaturren bitartez landetxe eder batean, eta gainera bi sarrera final handi horretarako. Eskerrik asko, konkistatzaile, Maider Rotegi, eskerrik asko, Xabier Usabiaga, eskerrik asko, Nerea Rodriguez eta Oñatitik etorri zaigun publiko kantariari. Eskerrik asko bereziki zuei, Jaun Andreo, plazer baldin baduzue datorren asteko saiora arte, eta bereziki eskerrak zuretzat. Beho gaizula, eskerrik asko Oñatz, eta final handia izan dadila. Eskerrik asko, Jaun Andreo, gaio.